Txertaketa ziurtagiria onartu du Frantziako Asamblea Nazionalak. Aurrerantzean Ipar Euskal Herrian 3 dosi hartzea edo gaixotasuna gainditu eta bi ziztada hartzea ezinbestekoa izango da bizitza sozialerako eta bidaiatzeko ere. PCR edo antigeno negatiboen probak baliagarri izaten jarraituko dute soilik ospitaleetara eta adinekoen egoitzetara sartzeko. Frantziako estatuan txertoari uko egin dioten 5 milioi pertsonak txertatzera bultzatzea da arauaren helburuetako bat. Eta zigorrak ere iragarri dituzte, agiri faltsuak dituztenez, gehienez 5 urteko espetxe zigorra eta 75.000 euroko izuna jasoko dute. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongetorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Urtarrilak 17 ditu gaur, astelena da, eta Nafarroan ere aldaketak izan dira COVID protokoloan, izan ere dagoeneko farmaziako test bat ez da nahikoa izango gaixoagiria tramitatzeko. Aurrerantzean, COVID-19 positibo eman eta gaixoagiria behar dutenei emaitza berresteko proba egingo die Osasunbideak eta baita botiketan erositako antigeno testetan positibo emandakoei ere. Bihartik aurrera sartuko da indarrean neurri berria. Eta hain zuzen, pandemiaren testu ingurua espetxeetan eskubide urraketetarako atea izan dela salatu dute asteburuan zehar zenbait eragilek, besteak beste Salaketa Nafarroak, Etxeratek eta Zarek. Izan ere Iruñean egindako espetxea eta COVID-19 osasun krisiaren kudeaketaren auditoria mahai inguruan azken 2 urteetan pandemia dela eta kartzeletan izan diren eskubide urraketa nagusiak azaldu dituzte. Segurtasuna beste edozein eskubideen gainetik gailendu dela, isolamendua eta komunikazioen etena salatu dituzte besteak beste. Eta ekonomia alorrean Madrilen lan erreforma dela eta prentzaurrekoa egin dute Bilbon eta Iruñean Euskal Sindikatuek, horien artean LAB, ELA, ESK, Estilaz eta Etxalde sindikatuek. Aiarade Urreta, eguerdion, bertan izan zara, zer nabarmendu dute sindikatuek? ELA, LAB, ESK, Estilaz, Hiru eta Etxalde sindikatuek agerraldia egin dute bai Bilbon, bai Iruñean, eta bertan iragarri dute manifestazio bateratuak egingo dituztela urtarrilaren 30ean. Hau da, lan erreformaren bozkaketaren bezperan, lan harremanen euskal esparrua bermatzea eta kaleratze errazak ezabatzea aldarrikatzeko. Horrela, lan erreformari ez lelopean, mobilizazioak egingo dituzte Hego Euskal Herriko hiriburuetan baita lantokien atarian ere. Horrez gain, Kataluniako Intersindikal eta Galiziako Siga sindikatuekin harremanetan jarri direla azaldu dute eta protestak ere egingo dituzte euren herrialdeetan. Horrez gain, azaldu dutenez ez dute baztertzen Kataluniako beste sindikatu batzuen bat egitea. Bestalde, prentzaurrekoan greba orokorraren inguruan galdetu zaie, baina ez dute urtarrilaren 30eko mobilizazioez haratago ezer esan. Horiek horrela Euskal Herrian burujabetza aldarrikatzeko eta Gasteizko zein Iruñako gobernuei lan erreformaren kontra bozkatzea eskatzeko deialdia egingo dutela azaldu dute Garbiñe Aranburu, Labeko idazkari nagusiak eta Mitxel Lakuntza, Elako idazkari nagusiak. Eta bai, burujabetzaren aldarrikapen horrekin batera, argi dugu ere, estatu egiturak izan bitartean ere, gaurdanik posiblea dela lan harremanetarako marko propio bat edukiz betetzen joatea, lan duina bermatuko duen marko propio bat eraikitzen joatea. Horregatik ere, eta ikusita akordio honek oso garbi uzten dituela non dauden gure autogobernuaren mugak, iruditzen zaigu Gasteizko zein Iruñako gobernuek ere ezin dutela begirale paper hutsa hartu. Guk eskatzen diogu Euskal Alderdiei bizirik manten dezatela
lan erreforma hori indargabetzeko aukera. Eta hori, hala gertatu egin behar dena da ezezko botoa eman planteatzen den dekretuari. Lan erreformaren negoziazio betean prezioak goraka eta goraka jarraitzen dute prezioek eta aurreikusten da urte honetan ere herritarrek erosteko ahalmena galduko dutela, izan ere aurreko urtea 6,5 handitu ziren prezioen igoera hori. Soldaten igoera bermatuta dago lan erreforma honekin, Aiara? Bai, hola da, 6,5 handitu ziren prezioak Hego Euskal Herrian Espainiako Estatistika Erakundeak emandako datuen arabera. Eta hori dela eta langile gehienek aurten erosteko ahalmena galduko dute. 2022an lan ituna indarrean dutenek eta behintzak KPIa bezainbesteko soldata igoera adostu dutenek eutsiko liokete. Enpresek lan baldintzak beren kabuz aldatzeko pribilegioa hartzen ez badute behintzat. Izan ere, Espainiako Kongresioan bozkatzeko bidean dagoen lan erreformak eskubide hori gorde baititu enpresentzat. Araba, Bizkai eta Gipuzkoako langileen 80%k lan ituna iraungia edo berritzeko izango dute aurten, eta beraz soldata izozturik geratuko zaie. Hitzarmen berriak egiten ez baldin baituzte. Nafarroan aldiz, ituna berritzeko kopurua txikiagoa da. Edonola ere negoziazioak egongo dira eta gehienak saiatuko dira soldata igoerak inflazioaren azpitik uzten. Horregatik lan gatazkak ugarituko direla ere aurreikus daiteke eta labek zein elak garbi utzi dute soldatapekoen erosteko ahalmena defendatuko dutela enpresetan. Eta inflazioa izpide, baita ere ondorioak ditu pentsioen reforman, izan ere urtarrilean 2,5 handitu dira pentsioak, baina pentsiodunek salatu dutenez horrek 3ko galera ekarriko die. Izan ere larun batean kaleak hartu zituzten berriro Hego Euskal Herriko pentsiodunek eta hain zuzen 4 urte bete dituen egun berean mugimenduak. Bai, horrela da, berdin dio nork gobernatu, guk pentsio publikoak defendatu lelopean, milaka lagun mobilizatu ziren Hego Euskal Herriko hiriburuetan larun batean. Bidelagun izan zituzten gainera sindikatuak eta gizarte eragileak. Hala, 4 urte ondoren borrokan ari direla aldarrikatzeko eta pentsio duinak eskatzeko, eta indarrean jarri berri den pentsio sistema arbuiatzeko protesta jendetsuak egin zituen mugimenduak. 14.000 herritar baino gehiagok parte hartu dute larun batean Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak antolatutako mobilizazioetan. Bilbo izan da pentsiodunen mugimenduaren erdigunea eta bertan egin zuten manifestaziori jendetsuena. 2018ko urtarrilaren 18an hasi ziren pentsiodunen protestak eta urte horietan egindako lanaz harro daudela nabarmendu dute pentsiodunek. Mobilizazioek eragotzi egin baitute pentsioak are gehiago murriztea. Baina ez daude konforme Espainiako gobernuak abenduan onartutako reformarekin, ez baititu aurreko gobernuen murrizketak indargabetzen, eta gutxieneko pentsioak miserableak izaten jarraitzen dute pentsiodunen iritziz. Adibidez, azaldu dutenez, aurten erosteko ahalmena 3 galduko dute. 2021an inflazioa 6,5koa izan baitzen eta pentsioak 2,5 igo dira. Horiek horrela, larun bateko protestetan Espainiako gobernuari eskatu zioten prezioak igo diren adina igotzea. Eta Eusko Jaurlaritzari zein Nafarroako gobernuari galdegin zioten ostera gutxieneko pentsioak 1.080 euroraino osatzea. Eskerrik asko, Aiara Deurreta. Zuei. Eta pandemiaren testuinguruan batzuek erosteko ahalmen geroz eta gutxiago duten bitartean aberatsago direla horixe azaleratu du Oxfam Intermonen txosten batek.
Hain zuzen, Estatu Espainiarrean 1.000 milioitik gora dituzten 23 pertsonen ondasuna 30% hasi dela pandemian zehar, eta aldiz, 1 milioi bat lagunen egoera ekonomikoa larriagotu eginda, Oxfam Intermonen txosten batek erakutsi duenez. Hori horrela, gobernuari neurri gehiago eskatu dizkio, aberatzen eta txiroen arteko aldea txikitzeko. Eta bien bitartean, Espainiako gobernuak ez du eperik jarri Eusko Jaurlaritzari bizitzeko gutxieneko diru-sarreren eskumena transferitzeko. Olatz Garamendi, autogobernu sailburuak uste du, Espainiako gobernuak ez duela transferentzien prozesua bultzatzeko borondaterik eta estatutua betetzeko eskatu du. Garamendik ez du eskualdaketa gauzatzeko datarik jarri, baina argi adierazi du ez dutela etxiko eskumena osorik eta berme guztiekin lortu arte. Eta politika alorrean Euskal Herria bai Frantziako Legebiltzarreko bosetara aurkeztuko dela iragarri du. Iragarri dutenez, ekainean egitekoak diren Frantziako Legebiltzarreko hauteskundetara aurkeztuko dira Ipar Euskal Herriko barruti guztietan. Gogora ekarri du Anita Lopepe, EHbaiko bozeramaileak, osasun krisiaren eraginez, krisi soziala ere ate joka dagoela eta egoera ikusirik ahalik eta hurbilen erabakitzea funtsezkoa dela adierazi du. Eta Nafarroan berriz, kontseilu politikoak Javier Esparza, UPNeko egungo presidentea, aukeratu du eskuinaren hautagaia izateko. Aize irabazizion lehia beste hautagaiari, Juan Manuel Rubio Izarbeibarko udal taldeko buruari, kontseiluko ordezkaritzatik 91%ak bozkatu zuen Esparzaren alde. Hirugarren aldiz aurkeztuko da lehendakari gai gisa Esparza, eta aurrekoetan helburu nagusia lortu ez badu ere, hitzaldian zin egin zuen UPNek Nafarroan berriz ere gobernatuko duela. Eta euskal presoei dagokienez, Iratxe Sorzabal euskal presoa espainiarietu izana salatu dute Iruñean. Behin-behinean espainiaratu baitute euskal presoa Espainiako Auzitegi Nazionalean duen epaiketarako. Otsailaren 7 eta 8 deitu du epaiketa, 1996an Gijonen etak egindako atentatu bat egotzita. Baliteke 2 hilabetez edukitzea Espainian. Eta bestalde, kartzelan jaiatako izadi aurraren eta bere gurasoen eskubideak bermatzea eskatu dute elkartaratze baten bidez sindikatu guztiek Iruñean. Izadik 3 urteko neska da eta 3 urte horiek bere amarekin eman ditu eta orain banantzeko arriskoan dago. Gure ustez, egoera hori onartezina da eta oso argi erakusten du zein den Estatu Espainiarraren krudelkeria. 10 urte igaro dira eta bere borondatez borroka armatua utzi zuena eta hori hala izan da Espainiar Estatuak mantentzea horrelako politikak argi ikusten du mendeku politika erabiltzen duela Estatu Espainiarrak. Berez esan dute aitari 3. gradua ezarriko diotela eta 2 gurasoek Euskal Herriratuak izango direla, baina momentu hauetan biak Madrilen jarraitzen dute izadirekin baterara joatzeko espetxean eta naizta aita 3. graduan ezarri edo jarri, uste dugu ez dela nahikoa eta aldarrikatzen duguna da izadi bere gurasoekin egon behar dela, umeen eskubidea dela eta Maria ere kalean egon beharko zela eta 3 elkarrekin familian. Bestalde, hezkuntza legerako ekarpen bila, Eusko Legebiltzar kide desberdinek Kataluniara joango dira, bertan izango dira, asteazkenera arte. Kataluniako esperientziatik ikasi eta hango adituen ekarpenak jazotze aldera, Eusko Legebiltzarreko hezkuntza hitzarmena adosteko lantaldeko hainbat kide Katalunian izango dira gaurtik asteazkenera arte. EAJ, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos IUko kideak joan dira bisitan, ikastetxeak bisitatu eta adituekin egongo dira egunotan. Eta oraindik ere makrobeitegien inguruko eztabaida pizturik jarraitzen du. Bada Europako makroetxerik handiena Euskal Herrian bertan dugu, Nafarroan, Kaparroson. Hain zuzen, Joserra Zenar kazetariak haren gaineko erreportai zabala idatzi du berrian eta pantailaren bestaldean daukagu. Joserra, eguerdion.
Kaixo Gordion. Dagoeneko 12 urte bete ditu makroetxalde honek, UPN-ek, ingurumenaren baimena eman zuenetik, eta abian jarri zenetik 2010 urte horretan, lur komunaletan gainera izan zen ura. Bai, bueno, zuk esan duzun bezala, 12 urte pasa dira, egia da, bueno, pixkat dena den, nahiko arkabean pasatu da makro ustiategiago esango nuke, ez? Orain bai, azkeneko hilabete edo 2 urteetan, Nafarroan nolabait agenda politikoan dagoen gai bada, baina, bueno, ez da beti horrela izan. Hasiera horietan, dena esan beharra dago, makro ustiategia hau kaparroson dagoela, baina herritik aldenduta toki apartatu batean. Gehiago eragiten die Alesbes eta Martzilla herriei, eta bertan udaletako batek salaketa jarri zuen hasi zenean, eta auzitegietan nolabaiteko eragozpenak eduki zituen, Alesbeseko udalari arrazoi eman zietako hasiera batean epaitegiak arrazoi eman ziolako, eta nolabait une bat iritsi zen Nafarroko gobernuak garai hartan UPN-ren eskuetan presio egin zion udalari edo behintzat hori pentsatzen da, nolabait salaketa hori atzera botatzeko, eta azkenean salaketa kendu zuen Alesbeseko udalora UPN-ren eskuetan zegoen baita ere, baina erretiratu egin zuen salaketa, eta horri esker 12 urte hauetan bide egin du makro ustiategi hori. Aipatu duzu urte luze hauetan zehar, Nafarroako gobernuak hainbat espediente ireki dituela makrobeitegiak kudeatzen duen enpresaren aurka. Oraintxe bertan nola dago egoera? Bueno, egoera egia esan gai konplexua da, eta bi kontu daude igual azpimarratzeko. 19 espediente ireki zizkioten eta 2 ataletan bereizi daitezke, ez? Bata da, instalakuntzaren beraren egituraren eta batez behien kopuruaren inguruan, ez? Enpresa hau hasi zenean 3.200 behi zituen eta horretarako baimena zuen, ez? Kontua da, urte gutxira, enpresak ikusi zuen aukera nahi izan zuen bikoiztu. 3.200 behi izatetik, 5.000 baino gehiago izatera, eta horretarako baimena aldatzea eskatu zuen. Hori ez da berehala egiten, eta administrazioak aztertu ostean, 2018 urte aldera ezezkoa eman zion eskaera horri. Hala ere, enpresa honek errekurritu egin zuen, dena esan beharra dago oso talde juridiko ona duela, edo zer gauza borrokatu egiten duela, eta auzitegietan denbora irazten duela, edo nolabait edo jartzen dizkioten zigorrak leuntzen dituela edo dena dakoa, pixkat beti borrokatu egiten du auzitegietan eta askotan arrazoi eman dioten, ez? Eta, azkenean administrazioaren erabaki horren aurka agertu zen, eta epaitegiek iaz edo 2020 amaieran instalakuntza bikoiztu ahal izatea onetsi zioten. Gauza zer da? Gauza da hori 2020an izan zela, baina bitartean enpresa joan dela baimena ez izanagatik, oraindik ez izanagatik, esne behi kopurua handitzen eta instalazioak horren arabera handitzen ere, ez? Beste edozein sektoretan halako jarrera bat gogor zigortua izango zen, baina kasu honetan ez da hori gertatu. Eta enpresa hau baliatu da neurri handi batean legearen zirrikitu ez eta legearen gobernuaren esku hartzea, baina era berean gobernuak uzten dion limpo moduko horretaz, beraiek praktikan aurrera egin ahal izateko eta euren borondatea gauzatzeko, ez? Eta, hori alde batetik, orduan zigor espedietan jasotzen da behar baino behi gehiago eduki dituztela ikuskaritza egin zen unean ditzat, ez? Hori alde batetik, eta bestea da, edozein abeltzainek eta holako instalazio batek are gehiago, hondakinak tratatzeko baldintza batzuk bete behar ditu. Eta kasu honetan, ari gara 5.000 behi baino gehiagotaz, ez? Eta horrek sortzen dituen buginak eta nola barreiatu eta nola kudeatu. Horri lotuta esan beharra dago ere, ez dela bakarrik makroustiategi hau, baizik eta 2 kilometroko alderago badagoela biometranizazio planta bat, horrera iristen dira purin guztiak, baina horrez gain, ustiategitik kanpoko
beste hondakin organikoak ere iristen dira. Hiltegietako arrastoak, ostalaritzako olioak, loiak, olako kontu pilak. Iruñerriko mankomunitateko ere zabor organikoa, edo Gipuzkoako hondakinen mankomunitateak ere hainbat urtez bertara hondakinak bidali ditu. Osea, ari gara gauza oso handi bat ez? Eta bertara, beraiek saltzen dute, bertan hondakin horiek tratatu egiten direla, eta garbitu egiten direla nola bait, esatearren, baina talde ekologistak esate dutena da hori ez dela hola, biogaz, hondakin horiek erreaz biogasa sortuz, argindarra ekoizteko negozioa dela azkenean. Gauza, errealitatea da, behin tratamendu edo dena edalako hori eginda, arrastoa gelditzen dela, digestato izenekoa, formato likidoan edo solidoan. Eta horiek tratatzerako orduan, hainbat ikuskaritzek ikusi dute inguruko lurretan behar baino gehiago isuri dutela. Eta hori larria da, hori ezin da edozein modutan egin. Ingurumen baimenak ondo zehazten du lurraren eta lurraren kalitatearen arabera kopuru jakin batzuetan barreiatu behar dela hondakin edo digestato hori, eta enpresa honek behintzat Kaparroso inguruetan eta beste hainbat tokitan behar baino gehiago ditu, eta horrek ingurumenean ondorio larriak ditu ez. Jabetzeko eta azkeneko datu bat emango dut, bikoizteko baimen eman zaionean, ingurumen baimen berri eman zaionean, barreiatzeko eremua 8.000 hektareakoa da. Eta hartze ditu Tafaiatik Tuterara bitartean 23 udalerritako lur eremua. Eta lur eremu horiek erosten edo alokatzen joan da enpresa. Ikusten duzuen ez bezala, ez da ohiko abeltzain baten jarduera, baizik eta enpresa finantza giharra duen, enpresa boteretsu baten jarduera. Susmoa da, ez dutela hori behar bestela egiten, eta zenbait unetan, edo ez dago hori egiaztatzei beti egiten duten, baina zenbait unetan behintzat, Kaparroso eta inguru guzti horretan behar baino gehiago bota izan dutela. Eta esan dudan bezala, hori zigor espedientetan jaso da, baina susmoa da gehiagotan egin izan dutela. Beraz, agerian gelditu dira horrelako jarduerek dituzten ondorioak. Joserra Zenar, kazetaria, eskerrik asko gako hauek emateagatik. Zuei, mila esker. Eta kiroletan, Atletik klubak laugarren Superkopa gabe gelditu da Madrilen aurka 0 eta 2 galdu ondoren. Atletikek ezin izan du Espainiako Superkopa laugarrenez irabazi. Riaden jokatu den finalean, Real Madridi utz eta 2 nagusitu baita. Real Madrid barkatu hasieratik hobeto moldatu ziren zuriak atzoko neurketan eta nagusitasuna markagailura eraman zuten Modricen eta Benzemaren golei esker. Talde zuriak bere historiako 12. Superkopa irabazitu horrela. Eta asteburu beltza izan da mendizaleentzat, izan ere 2 gazte gipuzkoar hil dira mendian asteburu honetan, Aralarren eta Pirinioetan. Aralar mendilerroan 29 urteko gizon bat 50 metrotik erori da eta unean bertan hil zen atzo. Eta eren egun Beraztegiko 27 urteko beste gizonezko bat hil zen mendi istripuz. Huescako Aspe mendian erori zen Aixa herrian. Eta gurera itzulita, Txillardegiren heriotzaren 10. urte hurrenean ura omendu dute Donostian udal liburutegiari haren izena jartzeko eskaera berretzi dute. Fito Rodríguez, Txillardegi udal liburutegia herri ekimeneko kidea. Batzuek pentsatzen zuten euskara zala dialekto bat eta beste batzuk berriz euskara etzala hizkuntza bat, hizkuntz multzo bat baizik. Alpetan hizkuntza ladindarrak bezala eta hola ez. Eta Txillardegik esan zuen, ezetz, bakarra zela, batasuna behar zula, eta putzu hoie guztiak jakin izan zuen alde batetik identifikatzen, eta bakoitzari bide bat emanez alternatibak ere eraikitzen. Ordaina da, hau dala Txillardegi plaza, baina ofizialki deitzen dala Gaskuña plaza. Nolabait, gure elkarbizitza herritar honetan irekia dagoen zauria, iaia zornatuta dagona, hori behar bezala orbaindu. Eta orbaintzeko hain zuzen ere bidea ematea herri eskaera jakin honi.
Eta honezkero badakizuenez, aurreko astean ekin zioten 2022ko txotz denboraldiari Astigarragan informazio horrekin utziko zaituztegu eta segituan itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurekin izango dugu hemen Ana Meso, Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kidea. Orain arte. Aste honetan ekin diote 2022 txotx denboraldiari Astigarragan Gurutze eta Sagardotegian. Txalapartarien deiarekin batera sagardantza dantzatu zuten sagardotegiaren atarian, eta ondoren sagardogilek amak taldea soka dantzan parte hartzera gonbidatu zuten sagardo berria dastatzeko. Sagardoak eta sagarrak lotura handia dute musika eta dantzarekin. Horra hor sagardantza eta soka dantza, garai honi hasiera emateko urtero egiten diren bi dantza. Honen inguruan xehetasun gehiago eman dizkigu Juan Antonio Urbeltz antropologo eta folkloristak. 1940 urtean Iruñan jaio zen, gaur egun ordea Donostian bizi da, eta euskal folklorea ikertzeko lan handia egiten du. Euskal kultura eta dantza tradizionalei buruzko artikuluekin lankidetzan aritu da, eta bere lorpen handienetako bada antzinako axuri beltza dantzaren berreskuratzea. Gaurkoan baina sagardantza eta soka dantzaren inguruan hitz egin digu. En el Valle de Baztán, con Mauricio Elizalde, esto hará pues 50 años, aprendimos la sagardanza que hacen las chicas, que la han hecho muy bien. Es una danza de corte carnavalesco, pero claro, es importante, por ejemplo, tal y como se hace luego la socadanza. La socadanza es como danza de la cuerda, tiene dos anudamientos, un zubi o puente que se hace al comienzo y otro al final, y cuando se terminan los dos, la soca está bien atada, eso no se puede soltar. Hay que tener en cuenta que eso es indicativo, hay un adagio español, en castellano, todos somos de la misma cuerda, y ahí claro queda unida una solidaridad social que no permite. Aquí eso ya lo hemos sabido de siempre, eso es así. Una parte de la socadanza era aceridanza, el baile del zorro, y eso pues era muy interesante. Yo cuando hace muchos años bailé esto, bailé 2 veces la socadanza en Donosti, en la Plaza de Constitución. Bailé 2 veces víspera de San Juan y el desafío, en la Gurra bailé a la que fue mi mujer 2 veces. Sí. Gogoko dut esnatzea, eguzkiaren indarra, suzko bolaren azpia, dantzan eta matxinadan. Oraindik oroitzen ditu txorien kantuen doinuak oraindik. Oraindik abesten ditu maite ditut
Eta egunero legez elkarrizketari atea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Ana Meso, pentsiodunen mugimenduko kidea da bera, eguerdion eta ongi etorria. Bai, egunon, eguerdion, bai. Larun batean berriro ere kaleak hartu zenituzten pentsiodunek, Hego Euskal Herri osoan zehar, hain zuzen 4 urte bete zenituzten egun horretan, baina ospakizunetatik urrunez aldarriak izan ziren nagusi berriro. Bai, aldarriak nagusi, horre egon ginen 4 hiriburuetan eta bestelako herri batzutan ere. Herri batzutan egiten da, behar bada herri hori bere herrialdean hiriburutik oso urrun dago, eta Tafalla, edo Altsasu, edo Ondarru, Bizkaian, Leketio, arrakastatua izan zen, orokorrean, hori esan daiteke. Eta nik esango nukena da, ospakizuna pensionistari begira, esan nahi dut. Nik uste dut edade handiko jentia gara, edo dira, ni oraindik, hor nago, nire adina daukanik ere, esan nahi dut. Eta 4 urte, ia tregua barik, eten barik, astelenero, kalean egotia, nik uste dut zoriontzeko moduko badala, ospakizuna alderdi horretatik. Beste guztia da, kezka, kezka batez be nagusi, eta nik esango nuke kasu batzutan haserrea ere, bai. Bai, izan ere urte luzeetan zehar, aldarrikatu dituzuen gauzetako batzuk oraindik ere, ez doaz ez aurrera ez atzera, horietako bat da pentsio minimoa, 1.080 eurokoa gutxienez izatea eskatzen duzue. Gaur gaurkoz, zein dagoera? Gaur gaurkoz, hori da eskatzen duguna, alan da. Behar bada 1.080-tik gora eskatzen ibili beharko gineke, baina gaur egun egoera da, oraindik pensionista asko dagoela 1.080-ra ez dela hurbiltzen, hurbildu ere ez. Eta hor beti bezala emakumeak dira txarren daudenak, dudabarik. 10-7 emakume dira 1.000 eurotik bera dauzenak, eta ez hori bakarri 7 eurotik bera 4 emakumetik bat badago. Orden, egoera oso latza da. Eta eurten planteatzen den igoerarekin ere ez dugu konpontzen ez, esan nahi dut. Pandemia honek, esan nahi dut, nik uste dut pandemia sarritan atxakitzat be erabiltzen dela, diru kontuen ganean hitz egiten dugunean. Eta, honek ekarri duguna da, multzo handi baten pobreziak gore induela, ezta? Baina horre ere, claro, andraskok edo emakumeok dakarguna da, genero arrakala hori, ezta? Gure, claro, bizi izan gara, genero arrakala horrekin da, hori da, geure da, zan nahi dut. Ezke emakumearena da arazo hori, ez da. Horrenka, pobreziak gore egin du, baina pobreziak gore egin du, gizonezkoanak egin du, baina emakumezkoanak, arrakala horrek ondori asko ditu, ez da, eta ertz asko. Emakumeen kasuen pobreziak gora nabarmen gehiago egin du. Genero arrakala ageria da, emakumeen kasuan, baita ere pentsioei dagokienean. Eta besteak beste, larun batean ere, Madrilen, Moncloak aurrera atera nahi duen pentsioen erreforma horren aurka agertu zineten. Zan ere KPI-aren arabera pentsioak igoko direla, adirazi dute, baina zein da letraxea? Nik uste KPI-aren igora hori azaldu behar dela. Hor aldaketa bat egon da, hori da kontu, ez da? Aldaketa bat egon da, orain arte esan daigun, modu simplean esate gaiteke, orain arte esan daigun, erabiltzenen KPI esan erreala, akumulatiboa esan nahi dut. Hilez hile, urte horretan, igotzen joan dana. Zer gertatu orain? Orain egiten dana da, batez besteko bat, esan nahi dut. Zera 6,5 edo 7, ez? Inemek, hor 6,5 edo 6,7 izan daiteke, igoera erreala, ez? Baina batarbesteko horretan, askoz berago doa hori. Zein da kontue, esate baterako, eta adibide zehatza ipinita. Guk izan dugun igoera 2021 batean izan da 0,9. Eta hori regulatu behar izan da, edo behar da orain, abenduan, ez? Abenduan esan dugu. 6,7 ken 0,9 badakigu zenbat igon behar duten gure pentsioa, ez da? Ez da horrela, batarbestekoa askoz berago joan da, bajuagoa da, eta horren arabera, 2,5-eko
igoera izango dugu orain. Erregulatuko zaigu pentsioa 2,5ko igoerarekin, ez 4,2rekin. Edo, bueno, en fin, kenketa hori egin beharko litzake, esan nahi dut. Trampa bata. Trampa bata, komunikabideetan, edabideetan badago hori, ez da, hor pakila bat duzue eta, pakila ze ondo, ez da, pakila horren arabera eta igoeraren arabera eta aplikatuko zaigun arabera galduko dugu, iaia 4 puntu kasu gehienetan. Gure erosmen almena 4 punturen galera izango du gure erosmen almenak. Eta oso datu kuriosoa da, 2008an krisialdi nabarmena jasan genuen, horren gainean behitze egin diteke ez da. Eta 2008tik ona galdu dugun erosmen almena oso antzekoa, iaie bardine da, 2021an urte horretan bakarrik galdu duguna. Hau da, desproposito bat. Eta nik uste dut eskandalo bat dela. Eta gauzak horrela ez dira azaltzen. Informazioa moten da besteare modu betera, hor trampa purbeta egiten da. Bueno, ez. Gakoa da, ez, epatu duzun azalpen hori, izan ere bizitzaren garestitze orokortze bat ematen ari den bitartean, ez, pentsioak goraka bai, baina ez da nahi horren arabera, ez? Horren arabera, eta azkenean gutxiago dela igoera hori presioen igoera baino. Da ez da pensioen, lehen uste dute aipatu duzu, ez da bakarrik pensioniston arazoa. Orokorrean, langile guztien arazoa da hori, ez? Hor ikusi beharko dena da, langileek euren hitzarmenetan, hor arazo bat dago, lehen hitzarmen sektorialak, orain, erreforma guzti hauekin, oraindik orain, langileen hitzarmenak izango dira ez sektorialak, negoziatuko dira enpresatan. Zan nahi dut, enpresetako jaubeak eskuak oso libre dituzte, en fin, gauzek euren estilora da euren idean arabera eta egiteko, ez? Eta, langile baten soldatak ez badu 6,7ko igoera jasatzen, argi dagoena da, langileok, pensionistok eta langileok orokorrean, herritarrok orokorrean, erosmen almena galdu ingo dugule. Multzo txiki bet kenduta, aberastu direnak. Pandemiagaz beragazbe, aberastu direnak horrek aparte itxite, beste guztiok erosmen almena nabarmen galduko dugu. Lehen aipatu duzu baita ere dagoen genero arrakala, ez da? Nola ulertu daiteke 2022 urtean, pentsioen erreforma betean, ez kontuan hartzea emakumeen testu ingurua? Hori da. Zelan ulertu bida hori 2022 ez da, urtean? Ezin da ulertu. Hemen kontu ezar da, jakin badakigu, 2010an etorri zela lehenengo lan erreforma, Zapaterorena, gero 2012an etorri zen Rajoirena, hortik etorri ziren pensioen erreformak ere. Eta zer da kontu, orain ere, Madrilen Kongresuan eztabaida hori dago, eta etorriko dira lan erreformak, pensioen erreforma lehenengo zatia etorri da, baina lan erreformaren kontuak etorriko dira. Dandana eraiki egiten bada, 2010 eta 2012an egindako lan reforme horren gainean, hortik datorren genero arrakala guztia hor dago. Eta gainera, behar bada, ez dakit modu lineal batean edo zelan, baina behar bada, oraindik ere, genero arrakala hori handitu egingo da. Gehiago duen horrek gehiago jasoko du eta gitxiago duen horrek gitxiago jasoko du. Guk esate baterako lortu genuen aurreko urte bitan, lortu genuen gitxien kobratzen duen pertsona horrek eta horren artean emakumeak, igoera izatea ez 1,5 eta 1,6 eta 1,7 bestiontzat lortu genuena. Pentsio txikie dutenentzat lortu genuen 103%. Geur, 2021an ez da horrelakorik. Horren, gitxi kobratzen duen horrek, jarraituko du gitxi kobratzen, eta gainera, igoera hori hain izango da txikie beretzat, egongo da narrakala handitu egingo da. Eta matematika simple bat da hori, eta gero da oso ideologikoa. Eta genero arrakala, eta gero feminismo, eta ez da gizer, eta agua bete iten jaku, holako hitz potoloekin, baina gero, errealitatea da, eta gaur egun ere ikusten dugu, ezta? Zenbat lan feminizatuak dauden gaur egun ere, horrek duen ondorio guztiarekin.
zaintza lanak, eta abar, klaro. Pentsioen auzi honek ere lotura zuzena duela indarkeria matxistarekin, ez da indarkeria ekonomikoarekin, hori ere mahai gaineratu behar. Bai, indarkeria matxista duda barik. Eta nik esan dute, aukera dudan guztietan izaten dute, indarkeria fizikoa, psikikoa, horiek gainera oso nabarmenak dira, eta fizikoa dagoenean eta gainera ondorio latzak dituenean fiziko horrek, medioetan egoten da hori, eta bar, ez da. Baina indarkeria ekonomikoaren gainean sarritan ez da hitzik egiten, eta hori horrela da. Pentsatu behar duguna da, behar bada, gaur egungo emakume asko behar bada, ena zauzartzen ni modu kategorikoan esaten, baina behar bada barazo barik, badaute lan erreproduktibak eta produktiboak egiten, baina badakigu, 60ko hamarkadako emakume gazte haiek eta 70ko emakume gazte horiek etxera bueltatu zirela, eskondu ziren eta berta. Orduan, soldata etxera sartzen zen, gizonezkoak batez be sartzen zuelako soldata hori. Horren, kasu askotan, diru hori gizonen eskuetan egon da. Eta emakumea egon da, menpe, inkluso horretan ere, ez? Dirue etortzen zen, gizonezkoen partetik, etxera sartzen zen, dorden emakumea horretan ere, bizizten da, sumisio puntu bategaz, ez da? Horre, dakarren guztia, nik kasu bat eta bi eta hiru eta asko ezagutzen ditut, independentzia ekonomikoa ez eukitiagaitik, 70 urtegaz, 75 urtegaz, oraindik ere jarraitzen dutenak gizonezko danalako horrekin bizitzen. Aukerarik ez, independizitzak. Emanzipazio hori lortzeko eta etzetik kanpora joan eta bere kabuz bizializateko. Independentzia ekonomikoaren falta gaitik, klaro. Arazo horri ez zaio irtenbiderik ematen, pentsioen erreforma honetan, ez da emakumeen testuingurua kontuan hartzen, esan bezala, eta baita ere, lotura zuzena duen zaintza eredua, ez da horren gainean osnortzen ere. Ez da. Nik uste dut gainera zaintza ereduaren gainean egiten dara kexatu egiten gara. Eta behar bada interpolitikoak eta interpelatu egiten ditugu eta bar. Baina nik beste bigarren urrats hori faltan botaten dut, ezta? Zaintza eredua, baina eztabaidatu behar dugu. Eta honi eman behar zaio irtenbide bat, ez? Eta ez da bakarrik adin handiko pertsonen zaintza, seme-alaben zaintza ere. Nik ulertzen duadana da, eta ama nazen neurrian, ezta? Nik ulertzen duadana da, behar bada ama batek, berak dakar azken baten umea mundura, zan nahi dut erditu amak egiten du, ezta? Eta behar bada gero, bulorre ematen, eta bar. Baina, eta hor, ume horrek izango du, ez dakit, lotura handia ama horrekin. Baina urte bete garrenean edo urte terdi garrenean, ama horrek bikotea badauka, beste ama bat, beste aita bat, edo beste pertsona bat badago bikotea osatzen, handik aurrera zaintza partekatu behar da. Ze beti da andraskoa, murrizketa hartzean duena, edo estendentzian etzian geratzen dena, beti edo kasu gehienetan eta gaur egun ere. Eta, klaro, horrek eta garrenak gero da, pensio txikiagoa, kotizazioak, problematika guzti hori da. Gero, pertsona hori, andra hori ere, emakume horrek egiten duena da, arrastatu guzti hori, bere bizitza ziar, ez? Eta 65 urtegaz edo ostaizen betegaz jubilatzen danean, hori izango du, bere kurrikulumian, hori ere. Guzti hauek, mahai gainean jartzeko emakume pentsiodunak antolatu zineten, honekan, ezta? Bai. Duela dagoeneko urte batzuk, 4 urte. Bai, horre, emakume talde bat da hori, honekan plataforma bata. Eta gero, beste emakume asko eta asko dagoz movimentuan, honen ganean ere kezka handia duenak, zan nahi dute plataforma diferentia tauz, eta, honek sortu zen horrela. Movimentuaren barruen, andra batek izan dezaken arazo hori, hori agerian usteko. Eta emakumeak euren artean ere antolatzeko, ezta? Eta indarra hartzeko. Aipatu dugu, pentsioen erreformari dagokionean, KPI-aren igoera, tranpatia, aipatu duzu, baita ere,
agerian gelditzen dela, salatu duzue, pentsioen privatizaziorantzako bidea egiten ari dela. Zergatik esaten duzue hori? Bai, politiko askoren diskursoetan oso argi eta argi ez badago linea artean irakurriketa egin ezkero oso garbi. Sistema publiko unibertsala danontzat ez badago edo, behar izenak azetu ez baditu egiten, jentea zer egiten du. Ezke nire neuk nore, sistema publikoa berak ez badit asetzen edo nire behar izen guztiak ez baditu, ez badit koberturarik ematen, nik beste badago jentea, eta hori bakotxak erabakitzen dugu, movimentutik hori ez da indartuten. Badago jentea esaten, ez dakit, osagarri moduan, banua ez dakit planan bat egiten, nire lan produktibotik datorkidan pentsio hori osatzeko, beste hau ere, ez? Eta gero, zuke plan pribatu bat baldin baduzu, errenta aitorpena egiten duzunean, hor badituzu, zesango dut, ez dakit, benefizio batzuk edo, enfin, zan nahi dut. Hor badago gauze asko eta diskursoatan argi ez badago ere, nik esango nuke bankuetatik, klaro, indar politiko batzuen agotik, indar politikoak edo politikari batzuen agotik, oso garbi ikusten da hori. Zer da kontue? Hori egin dezake gainera, soldata on bat duen pertsona horrek. Ezan nahi dut. Hilaren amaieran itota dagoen pertsona batek ezin du. Hilebetea pasatzeko beste ez badu iaia ezin du. Hori nok egiten du ondo bizitan pertsona horrek eta gainera dirua gordetzeko modua duen horrek sobra duelako. Orden, izango du, gaina soldata hona izango du pensio on bat behar bada eta aparte izango duena da, bere plan pribatua, ez da. Hau dana dago beti dirua duenarentzat edo pertsona horri begira dago. Ezinean dabilenak ezin du. Eta gainean ikuste dut, gure movimentotik oso garbi dago, Eta herritarren arteko arrakalak ere gero handitu hori da, klaro, hori da. Aipatu duzu, ez da, hainbat politikarien adierazpenak, adibidez esaterako Jose Luis Escriba, Gizarte Segurantzako Espainiar ministroaren ahotik entzun dugu behin baino gehiagotan, erretiro adina atzeratu egin behar dela, gogoratu dezagun, ondik datorren Escriba ministroa, ez da, BBVaren zuzendaria izan zela, ez nolako interesak izan ditzake, privatizaziora. Da, klaro, Escriba ikusten dozta, da, bere bilbide profesionalat ikusten baduzu, ez duzu sorpresarik hartzean, ez? Ezan nahi dut. Bilbide profesionala sarritan egoten dutzuna da, bere izango da, ez dakitzen alderdi politiko batekoa, eta zen gobernukoak, da notak egun nungoa dan, eta baina emoten dutzu, baita be, sakonean bere ideologia nondi nora dabilen, ez da? Orden, argi dago, zen nahi dut. Argi dagoena da, Escribak zer dinoen bere ibilbide profesionalak ematen dion ezaguarri hori da, ez da? Hemen problemia da, esate baterako, beste, ez dakit, Espainiako SOE eta hor, hauteskundetan, hor partidu politiko batzuk, hauteskundetan esan zutena, eta hemerotekak hor daude, ez? Lan reformaren gainean eta pentsioen reformaren gainean, eta kontu da, Escribatik aparte, kongresuan dauden, gobernatzen daudenak, euren hitza jan egin dutela. Hori da arazoa. Eta betiko, eta gero jente asko normala, herritar asko esatea, politikariek esaten dute gauza bat hauteskunde sasoian, kanpainan, eta gero euren hitza ez dute betetzen. Eta behar bada, ez dakit, eta mesfidantzak eta hor datoz, ez da? Baina Europako funtsak ere etorriko direla eta Bruselak hainbat baldintza jarri zituen, horien artean pentsioen erreforma eta lan erreformarentzako. Zer nolako papera jokatu du Bruselak guzti honetan? Bruselak presio handia ingo du, ez? Oso kuriosoa da, hortik datozen funtsak eta irakurri ezkero zein dan euren helburua eta irakurtzen duzu, eta pandemiak sortu dituen arazo, esan digun, batez be sozialak, esan digun, hori aurre egiteko, ez da?
guazen ikusten zeintzuk diren arazo sozial. Hoiek, claro, herritarrok behar bada esan genke arazo soziala dela batez be zeintza kontuak eta bueno, agerian geratu direnak, ezta? Pandemia honek lehendik guk aldarrik, salatzen genituen, pandemian aurretik kalera irteten hasi ginenean, eta pandemiak oso agerian itxi ditu. Orain ikusi beharko dena da, arazo sozialak bai Europak eta gero Madrilek zelan interpretatzen dituen, ezta? Eta susmoa da, hortik datozen diruak joango dira, behar bada enpresa batzuen, ez dakit, euren galerak edo, ez dakit, bueno, horretara, ez? Tezen edut. Monetaren bestaldean, pentsiodunen mugimendutik, baina eta berriro pentsioen publikotasun hori aldarrikatzen duzue. Orain neurri aldatu da, itzulapikoa betetzeko neurriak, kotizazioak igotzen. Zuen ustez nola bete beharko litzateke edo nola bermatu beharko lirateke pentsioak? Bueno, guke aspaldien, bai, hori horrela da, bai. Baina aspaldien esaten izin duguna da, bueno, pensioen kontu hau, honek joan behar duela aurrekontu genialatara. Ezan nahi dut, partida bat, naturala eta normala, baina aurrekontu orokorretara joan behar du. Ezan nahi dut, zer esango dizut, hezkuntzako gastuak dauzen moduen, edo beste gastu batzuk dauzen moduen. Horra, eta ez, aparteko kutxa bat, gainera jakin badakigu, kutxa horretatik, inpropiak diren gastuak eta hortik ordaindu dira. Behar bada, pensioekin, zuzenian bintzat, lotuta ez dauden gastuak eta hortik ordaindu dira. Guk esaten izin dugu, kutxak existituten duen bitartean, gastu inpropioiek, pentsioak ez direnak, kendu hortik, atara hortik, ez daitezela izen hortik ordainduak. Baina gero esaten duguna da, kutxa barik, ez alei, karidadia egiten dala, ez kutxa ez. Presupuesto generaletara joan behar dure, eta kitu, horra joan behar dute pensioen gastuak. Hori da, esaten duguna eta aldarrikatzen duguna eta eskatzen duguna. Pentsioen erreformaren lehen zatia, onartuta, orain onartzeke dagoena da lan erreforma. Nola ikusten ari zara negoziazio guztiak, izan ere alderdi politiko batzuek, EAJak eta EH Bilduk dagoeneko adierazi dute aurkako bozka emango dutela, baldin eta baldintza batzuk ez baditu jasotzen. Zer aurre ikusten duzu? Ikusten duguna da lan erreforma hau izango dela beste bat gehiago, izan nahi dut. Eta lehen komentatu dudan, ez da gainera lan erreforma honek ja badakar arazo handiak ditu, ezta? Aurreko lan erreformatatik datozenak. Zan nahi dut, zera enpresatan eta bar, oso jarraituko dute jaubiak izaten, eskuak oso libre, despidoak egiteko, indemnizazio barik, edo oso indemnizazio txiki hauekin. Zan nahi dut, aurreko erreformatatik datozen arazo gehienak horre egongo dira. Ez dugu konpondu, ezabe. Eta askok eta askok, bintzat, oso modu baikorrean ikusten genuen, Madrileko gobernu progresista hori eta bar, da esaten genuen, horre egon daiteke, ez dakite, argizpi bat, erreformak beste modu betera planteatzeko eta langileen egoera beste modu betera ikusteko eta beste erabaki batzuk hartzeko. Eta ikusten ari garana da, lehenko beste, ez? Gauza batzuri oso gauza gitxiri aldatu diote izena, baina esan nahi dut, bere horretan jarraitzen dute gauze gehienek. Eta bitartean prezioak egoraka eta herritar guztien, langileen eta pentsiodunen erosteko ahalmena beraka, zer gelditzen da, honen aurrean? Kalera irtetea, nik uste dut kalera irtetea, kalean jarraitzea, aliantzak egitea, ez da bakarrik pensioniston arazo bat, eta herritarren mugimendu bat, eta nik uste dut aliantzak eta elkarrekin ibili behar duela. Zein dut, ezke bardin dit, orain ze etorriko da adibidez, martxoaren 8, hor mugimendu feministak
suposatzen dut izango duela bere, betiko urteroko aldarrikapenak, kexak, aserrean, ez dakit ospakizunak, ez dakit zer, dano balakoa. Nik uste dut guk hor egon behar dugule. Gero gazteen problematikaren horrean guk egon behar dugu. Hain justu be, esango dizute, orain, 23an, datorren igandia da, ezta? Lehen arreta sanitarioa dalata, hor sindikatu batzuk planteatu dute manifestazioak egitea 4 hiriburuetan eta mesuriste movimentuek hori hor lagunduko dugu. Lagundu esan nahi dut, gure adierazpenak egingo ditugu edo gure elkartasuna adieraziko dugu. Nik uste dut bidea hori dela, kalera joan behar dugu. Eta komunien ditugun arazoaren ganean batekin da joan behar dugu. Gero bakotxak izango ditu bere arazo propioak eta espezifikoak. Baina komunien baditugu arazoak, lanen reformatik datozen arazo guztiak. Ana Mezo, pentsiodunen mugimenduko kidea, eskerrik asko, gurean izategatik. Horrengora arte eta nahi duzunen arte. Eta tarte bat eta jarraian eduko diogu solasaldiari, gaurkoan gurekin izango ditugu Tania Arriaga eta Esti Linares. Orain arte. Nolata Euskal Herria, Brass Banda eta Trikitia, Broken Brother eta Chill Mafia, ja. Zugerriko neskatxak, arrazoiarekin, ez dute dantzatu nahi nere lagunekin. Tipo jatorrak gara baina legina eginik, ero aurpegia zaikentzen zortziak aurretik, galdutan abil. Broken Brother mafia chill, zurondoan egotea baino nahiago nuke hil. Dicto a la poli, dictidak Mikel Goñi, euskal pilota pitzu eta herri bat moli, aurpegia margotu diot gorri. Eroskiak zioak mendik pepa hori, gordezak koka, leku guztitan egonen gaituk komel rauan. Abanguardia gaituk zuek ordea, folk aspaldil genuen la roka, baina batzuk segitzen duzuen lotan. Don Simon eta Erron Brugal jontzen gaua, tamaina neoa heldu da. Don Simon eta Erron Lanazo bat diagu, gure ikastola oian pepa bat hartzera jun. Irrinak aintzina jotako kantak entzun. Adio, llama a los municipales. Sarnadillak alabaztan dezurra erraten badut, azaitezela euskaldunak dantzan, doinu berriak plazan, tabakoa eta patxarana deitu idaketxaun. Fuck dopla eta gora erramun, eskutza bala naiz ezagutzen bazaitut, baina ez flipatu txiki drogaz da musu truk. Don Simon eta Erron Brugal jontzen gaua, tamaina neoa heldu da. Don Simon eta Erron Brugal jontzen gaua, ta galdu dia poltxakura. Kar, erderakak Euskal Herria irratian, maketoak entzun dezan. Ez horregatik, zaiz.
Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurko solaskideak dira alde batetik Tania Arriaga, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Eta bestetik Esti Linares, ongi etorri. Aupa, kaixo. Asteburura begira jarriko gara, larun batean hain zuzen ere, zentratuko gara, izan ere Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua, kalera aterazten, berriro ere, 4 urte bete ditu mugimenduak, eta aldarriak bizi-bizirik jarraitzen dute aldarriek, besteak beste, gutxieneko pentsioak 1.080 euroan egotea, pentsio publikoak eta duinak izatea, eta baita ere genero arrakalarekin amaitzea lehenik eta behin, balorazio bat, 4 urte, pentsiodunak, astelenero, kalean, zer esan dezakezue? Hasiko naiz, bai. Niretzat dira lehenengo eta behin eredugarriak. Nik uste dut honen inguruan aritu garen bakoitzean hori izan da azpimarratu duguna, ezta? Eredugarriak direla, erakusten dutela nola antolatu, erakusten dute antolaketa hori nola bideratu eta nola denboran mantendu gainera. Gainera, esan nahi dut egin dituzte manifestazioak Hego Euskal Herrian barna, eta ez soilik hiriburuetan, baizik eta baita herrietan Ondarru edo Tafalla batean, edo iruditzen zait ikaragarrizko giharra muskuloa erakusten dutela aurrean jartzerakoan eta esaterakoan aizue. Edo borrokatzen dugu, edo elkartzen gara eta kalera ateratzen gara, edo bestela orain arte lortutakoa, eta gainera haiei esker bai lortu izan dira kontua guztiak, edo galduko dugu. Orduan, haiek badakite eta nik uste dut haiengandik ikasteko garaia dela, bidea erakutsi digutelakoz, honezkero, 70, 80ko hamarkadetan, eta jarraitzen dute bidea erakusten. Analizi asko dauz egiteko alde batetik da, nola dirauen, ez da, egia da, bada momentua zen, eta egia da, igual besteok lan egiten dugula, ez dagoen beste denborarik hor estelenero egoteko, ez da, baina egia da egin behar den analizia dela, impecable, ez da, eta zuke eredugarria, ez da, zen eta nola borrokatu egin duten, eta zenbat, eta gainera beharrezkoa dena, zen eta ikusten ari garena da, badirudila, eta hor dago nik egiten dudan analizia. Zer gertatu egiten da, ia da estero jaten da dira, baina badirudila da, como que ja normalizatu egin dela, hor dauz pentsiodunak, hor dauz, ez da, hor gertatzen dira, hor gertatzen dira, udaletxearen bertan, eta ez diogu kendu behar, ez da, haien borroka, haien, ez da, kemena eta hor egotea, zen eta egia da, bizka bat normalizatu egin dugula azkenoko 4 urteotan hor egotea. Eta badirudi hor egotearen ez dugula aldaketarik sortu, eta da, zerbait dagoela mahai gainean pentsiodunen buruz hitz egin behar duguna, baina gero politikoki gauzak ez dira inbeste aldatu. Eta niri adibidez gazte modun sartzen zaidan ez da mesua, eta nik jaso egiten dudan mesua nire helduen galtik, eta egin behar dozuna da, pentsio kontu bat, badirudi, bada espada, zer gertatuko den, zen eta nik jasetzen ari naizen mesua, eta nire nebak eta nire gaztegoak, jasetzen ari garen mesua da, ez dugula izango pentsiorik. Hori da batez ere jasotzen ari garena. Eta hortatik ezinbestekoa da, hor bertan hitz egitea eta ez normalizatzea hor egongo direla, ez da? Zen eta badirudi hori haien indarra kentzen diogula, ez da? Eta badago, hor dauz pentsiodunak. Eta beti ere hor egin behar diren, ez da, haiek esaten duten dituzten erronkak. Uste dut oso garrantzitsua dela poliki-poliki analizatzea zenbatatako erronkak ditugun oraindik ere, alde batetik minimoa, ez da, minimoa altzatzea. Beste aldetik nola jarraituko dugun, hori da, uste dut dela la bomba, ez da? Nola jarraituko dugu pentsioak sostengantzen daukagun arrakalarekin, hau da, daukagun gazteon eta helduen arrakalarekin, eta ikusita, orain, 60ko hamarkadak joango direla jubileratzen, asko direla, baby boom horrelako hamarkada, eta nola jardungo dugu guk gazteok, ez garela inbeste. Ez garela inbeste. Eta hortatik nola sortatuko den. Eta beste aldetik ez da, general arrakala batez ere pentsio egoeran. Hor, analizia egiteko aztertu behar dugu zen den historikoki emakumeen helbidea eta zein ikustezin egin diguten, eta nola sistemak aprobetxatu egin du hainbat egin ditugun lanak, ikustezinak izan direnak, adibidez etzen, bestelago garkitetak, bestelako zaintzak, ez dela bakarrik gureak, gure umeak edo bertakoak, baizik eta beste ona, eta hori ez dela ekonomikoki balioztatu, eta hortatik baita ere pentsio dela eta zenbotatako arrakala dago, eta horre dagoen analizia oso interesgarria da.
Nik barkatu leire, esan duzunaren hildora, bi puntualizazio, bat da ez dudala uste, behintzat nik ez dut sentitzen normalizatu dugunik, eta iruditzen zait hori gerta zitekeela, baina hain dira trebeak gisa hontako mobilizazioak egiten, denbora guzian harritzen gaituztela, esan nahi dut, hor daude, azkenean agente batean bilakatu dira. Agente politiko batean, ezta? Eta uste dut, haiek jakin badakite hori normalizatzeko arriskua egon badagola, baina horrexengatik elkartzen dira itxialdia egiten dute iralan, edo zabaltzen dute aurreko eguneko mobilizazioa Lizarra, Ondarroa edo Tafallara. Iruditzen zait zentzu hortan haiek gu baino trebeagoak direla, eta nik behintzat ez dut sentitzen normalizazio hori hor dagoenik. Uste dudalakoz, haiek aurre egiten diotela. Barkatu, eta gero beste kontutxo bat, lan erreformari buruz, gai biak elkartuz, esan dut, aipatzen duzu, orain gazte gutxiago zaretela, halako batean jende asko jubilatuko dela, horrengatik haiek ere bai, hortaz ohartzen dira, eta momentu batean esaten dute, ezin dugu onartu lan erreforma hau, bestela gure gazteek oso soldata txikiak izanen dituzte, eta oraingo soldatak dira, oraingo pensioak ordaintzen dituztenak. Gero eta soldata altuagoa, gero eta zerga gehiago ordainduko dituzte, eta hortik guk gure pensioak jaso ahalko ditugu. Orduan, hor iruditzen zait badagoela, batetik zilegi da bildurra sentitzea, baina iruditzen zait bildur hori eta pentsio pribatua hartzea baino interesgarriagoa dela ikustea haiek proposatzen diguten analisia, esanez gure gazteek gehiago kobratu behar dute, guk ere bai kobratu ahal izateko. Bai, guztiz, eta da espekulazioa egiten ari garen, esan gure dut, esaten dutenean pentsiodun pribatu horiek, gazteo, nahi neban esa analisia da, nola, sistema kapitalistak eta nola sartu egin digun, diskurtso hori, eta da, egitea, nola, ez sinestea daukagun sisteman, eta hortatik joatea, sistema pribatu batera, eta hori da, sistema kapitalistak eragiten ari dauen, oso diskurtso hona eta sakona, eta baina niri dirauen, diskurtso eta gazte hori dirauena da, ostras, badirudi ez daukagula irten bidirik, eta badauz, ez talako estrategiak eta bakarrik da entzutea. Baina nahi neban ezatea da, nola, politika gintzan, ez da politikan, eta baztez ere kolektibo batzuen aldetik, eta hor bai, ipiniko dut pilota, ni beti askoz, defendatzen ditut gazteak, baina bai egia dela, guk baita, esan not normalizatzea dela, hor daude pentsiodunak. Ostras, entzun, eta zuka bilatu duzun modu, Tania, niri batez oso garrantzitsua da nola agente gisa bihurtu egin direla, eta nola, badirudi, eta askotan, hirugarren adineko pertsonei buruz hitz egiten dugunean, autodeterminazio kontzeptua, normalean ez diegu, atxikitzen kolektibo horri. Eta ikusi egin da, nola, ostras, mugimendua sortu aldezakete, autodeterminazioa bilakatu aldezaketela, eta bestelako eraldaketak eragin. Hirugarren adineko lagunak dira, baina kontutan izan zazu lagun hauetako asko 11 borroketan aritua direla, esan dut, urteak betetzen dituzunean ez duzu identitatea galtzen, ziurrenik eraldatuko da, baina zu izan zarena eta zu zarena hor dago, hor dirau, eta nik uste dut hau dela adibide bikaina, ez? Pentsa dezagunez, zahartxoak dira edo ez dakiz zer dira, bai, ikusiko duzu. Lau urte luzez kaleak hartzen, pentsiodunen mugimenduak, entzungo dugu hain zuzen beraien hauetatik, Jon Fano eta Ana Mezo, pentsiodunen mugimenduko kideek esaten dutena. Lau urte pasa ostean mobilizazioak egiten, pentsatzen dugu jarraitu behar dugula, inolako zelantzarik gabe. Eta horregatik, hain zuzen eren, datorren larun batean, 15ean, bai Bilbon, bai Donostin, bai Gasteizen, bai Iruñan, bai Eibarren, bai Ondarrun, bai Lezarran, bai Tafallan eta bai Atxatxun manifestazioak egingo ditu.
Horre egon ginen, 4 hiriburuetan, eta bestelako herri batzutan ere. Herri batzutan egiten da, behar bada herri hori bere herrialdean hiriburutik oso urrun dago, eta Tafalla, edo Altsasu, edo Ondarru, Bizkaian, Leketio, arrakastatua izan zen, orokorrean, hori esan daiteke. Eta nik esango nukena da, ospakizuna pensionistari begira, esan nahi dut. Nik uste dut edade handiko jentia gara, edo dira, ni oraindik, hor nago, nire adina daukanik ere, esan nahi dut. Eta 4 urte, ia tregua barik, eten barik, astelenero, kalian egotia, nik uste dut zoriontzeko moduko badala, ospakizuna alderdi horretatik. Beste guztia da, kezka, kezka batez be nagusi. Hortxe Jon Fano eta Nameso, esanez indartzu daudela, oraindik ere borrokan jarraitzeko gogoekin, baina noski, baita ere kezkatuta alde batetik dagoeneko onartu berri den pentsioen erreformaren lehen zati horrekin, eta etorriko den lan erreformarekin ere, eta hemen doa galdera izan, Madrildik, erreforma bi hauek garaipen gisa, saltzen ari dira, baina gero letrasea ikusten denean bestelakoa da kontua, nola ikusten duzue? Beste ez da, lankide batekin honi buruz hitz egiten, eta mai gainen honi buruz hitz egiten, komentatzen genuen, ez da, azken finean ez daukate besterik. Adibidez, batez ere, ez da, askok ipini egin dute pina, lan erreforma dela eta batez ere, ez da, partidu edo alderdi batengatik, eta ikusi egin da, espero genuena, edo haiek esaten zutena, helduko zunetena, ez dela heldu. Ez dela heldu, ze baina zer egingo dut, nik uste dut Yolanda Díezek badaki zer egin du, zer gertatu den, nola suertatu den, zer bide ematen duen, baina berak eman behar du aurpegia, eta dagoen lekuan dago, eta esan behar duena, eta dagoen ez da egia da, guk ez da herritarron modun beti espero dugu, ez da, politikoen atletik ziurragoak izatea eta hortatik esatea begira. Hau da egoera, onarte egin aldezakegu eta hortatik, hori da, edo nik, ez da, gutxienez batzutan, espero duguna, baina nik uste dut Yolanda Díezek berak badaki zemotatako lan erreforma atera egin duten, eta oso urrun ez da saltzen egiten zugutena, batez ere bere alderdiak, ez da, batez ere, gero, beste diskurtso batzuk entzun izan ditugu eta bestelako ibilbideak eraman izan ditu, ez da? Baina batez ere alderdi eta batez ere izan dalako, eta hor egon da Yolanda Díez, eta hortatik horrezaitik ipini egin zen bere itxura eta bere perfila, eta hori como el caballo ganador, ez da? Eta beti zeukaten haie pina con la lan erreforma eta baina ikusi egin da, eta gero segurenik ez da, oraindik geratzen dira hauteskundetara, baina segurenik hori entzungo egingo dela eta nabartuko da batez ere haien partidoarentzako. Niretzat gai zaila jarri diguzue gaurkoan. Atzo oso elkarrizketa polita argitaratu zuen Berria egunkariak Garbine Aranbururena, Labeko idazkari nagusiarena, ura irakurrita, eta ondorengo horrian Michel Lakuntza elako idazkari nagusiarena topatzen alzen iritzi artikula, hori irakurrita ere, eta Yolanda Díezen zenbait adierazpen ere, niri informazioa falta zait. Esate duzu letra txikia, hain da, horren beste letra txiki dago. Falta zaigu, hori ongi aztertzeko, falta zaigu, ez dakit, abokatu laboralistak izatea, eta legedi guztia, eta lehengo erreforma, eta oraingo erreforma ikustea, eta hori ez dugu, ez da gure lana, ez digu demorarik ematen, tamalez, baina nik uste dut bai dela azpimarratzekoa lan, gai komplikatua dela, edukiz beterikoa. Zer uste dudan nik, eta esaten da ustea erdi ustela, nik uste dut Yolanda Díezendako eta Espainiako alderdi, Estatu Espainiarreko alderdi ezkertiarrendako, izanen ditula zenbait alderdi interesgarri, ezta? Ziurrenik, hori Bai Garbinek eta baita Michel edo Aranburuk eta baita Lakuntzak ere esaten dute, hemen berriz ere beste giharra dugula. Mobilizatzeko, hitzarmen kolektiboak negoziatzeko, eta gaude saretuagoak gaudela. Eta orduan, hemen Hego Euskal Herrian, badugu beste zenbait lorpen eskuratzeko bidea.
Aldiz, Estatu Espainiarrean, sindikatuek eta langilegoak ez du horren besteko giharrik izanen, eta orduan haien hitzarmenak ez dira horren baliogarriak izanen, ez dut esanen onak, ze ikusi behar ere bai hemen lortzen alduguna ere. Eta orduan hortik dator pixkat nik uste talka. Iruditzen zait talka datorrela, haiek esaten diote estatalizazioa, ezta? Zentzu batean ez dela argi gelditzen lan erreforma honen ondoren nun geldituko diren gure hitzarmenak. Eta hau ez da berria, okerrez pa naiz. Zeren eta nola esaten zaio hori, eskuduntza hori ez dago gure gain. Eskuduntza hori dago estatuaren gain. Esan dut, lan legedi hori guziak estatutik datorkigu. Baina, bai egon direla hor, 2017an hitzarmen bat antza lortu zuten hemeneaen, eta bueno, bai badagoela beste zenbait kontu lortzeko bidea. Aldiz, han ez. Orduan nik uste, eta haiek behin eta berriro esan dut, haiek esaten dudanean dira alderdi abertzaleak eta sindikatu abertzaleak, hori da kezka, ezta? Ez ote dugun galduko erreforma honekin orain arte lortutakoa. Baina egoera berez, eta nik ez dakit gauzak ongi azaltzen ari naizen, nik ulertu danaren arabera, egoera berez oso antzekoa da. Lehen, ez genuen hori aldatzeko edo hori negoziatzeko biderik eta orain ere ez dugu. Beraz, baliteke Estatu Espainiarrendako, hango langilegoarendako erreforma honetan Yolanda Díazek lortutakoa ona izatea, baina guretzat baliteke izatea galbidea. Eta zentzu hortan, iruditzen zait interesgarria dela batzea eta pixkatxo bat aurre egitea, negoziatzea behintzat. Ikusiko dugu bai zertan gelditzen den erreforma hori, eta, esan duzuna ez, informazio falta zaigula, joango gara pixkanaka baita ere edabideen aldetik informazio gehiago eskaintzen. Eta orain gaia zaldatu behar dugu, eta beste gai bati helduko diogu, hain zuzen polemikaz beteriko gai bat izan da, azken aldian, makroetxaldeena, Alberto Garzón salatu zuen, makrogranjak ez direla bideragarriak, bertan esortzen den haragia ez dela kalitate honekoa, eta horixe adierazpen horiek ez ziren ongietorriak izan abeltzaintzaren sektoretik, eta ez da ere Madrilgo Espainiar politikan, eta hain zuzen ere zurrunbilo politiko eta mediatikoa sortu da. Nola ikusten ari zarete gertatu den guzti hau? Ni botako dut, nola ikusten dugun? Nik ikusten dut, iruditzen zait, zoragarria dela gaia plazaratu izana. Behar zela, hor azpitik irakurtzen algenuen aspaldi txo adibidez Kaparrosoko makroetxaldearekin gertatzen ari zena, esate baterako Nafarroako hitzan Edurne Elizondo kazetariak duela urtebete argitaratu zuen oso artikulu interesgarria honen inguruan eta espezismoaren inguruan eta hori egon badago, baina iruditzen zait super ongi dagoela behingoz ministro batek esatea aizue arazo hau dago. Eta hori ez da orain arte gertatu, hortaz niretzat txalogarria da. Hortik aurrera, tira. Justo ideia etorki egin zaitez, dela zein garrantzitsua den politikagintzan horrelako, bestelako edo ezkertiarrak edo bestelako ideologiak dituzten politikoak egotea, zen eta egia da, hori nengoen pentsaten, eskumetarreko alderdiak bertan sartu eta nola ikusten dugun mai gainean ipintzen dituztela hainbat gai, irainkorrak direnak eta gainera orain dela urteak suposatzen da, pasata egin zeuden gaiak sortzen dituztela, baina, zein garrantzitsua den, eta hor dago gure ahalmena gero botoak emoteko, eta zein garrantzitsua den benetan horrelako gaiak bertaratzea eta horri buruz hitz egitea. Gero ez dakigu hori da, gero nola jandemo den, baina gutxien ez mai gainean hitz egitea eta denok genekien zerbait buruz hitz egitea, errebindikatzea, erronka botatzea, eta gutxienez hori plazaratzea oso garrantzitsua da, hori nengoen horrez egiteka ireki egin dute haua. Bai, ez da bai da publiko azkenean, ez da, eta pixkat iritzi publiko aldi berean ere,
landu, ez? Nik uste dut beharrezkoa dela bestela, iruditzen zait, hola makroetxaldeena terrorifikoa iruditzen zait. Hori da hitza, terrorifikoa. Eztabaida mahai gainean jarri da eta jarduera hauen ondorioak ere azaleratu egin dira eta horrez gain kasu honek guztiak beste hainbat erpin dituela esango genuke. Ez alde batetik alde informatiboa ere, izan ere polemika guztia bulo edo desinformazio batetik abiatu da eta bestetik ere gai honen gainean egiten ari diren kanpaina politiko guztia, ezta? Batez ere Alderdi Popularra entzuko dugu Pablo Casado. Estamos tremendamente indignados con el ataque que desde el Gobierno se está haciendo al sector primario, a los agricultores y a los ganaderos desde hace ya 3 años. Y yo lo que le pido a Pedro Sánchez es que mañana mismo cese a Alberto Garzón, que lo cese ya, porque si no, él se hace responsable de las declaraciones de Alberto Garzón. Lo que entiendo es que no manda nada, que es un presidente débil y que es un copresidente de 2 gobiernos. Hay un gobierno presidido por Pedro Sánchez y hay otro gobierno presidido por Yolanda Díaz. Ez hori bakarrik, sare sozialetan hashtag bat baliatu zuen Pablo Casado, que más ganadería, menos comunismo, beltzentza gehiago, komunismo gutxiago, agian Ayusoren leloak ere gogora ekartzen gaituena ez. Diskurtso populistak, trampistak direla, esan daiteke nola ikusten duzu zuek, zer? Baina justo lehen komentatzen genuena, da, nola azken finean zer gertatzen den horrelako botoak ematen ditugunean eta horrelako alderdiei ez da hotza ematen diegunean. Eta bai, espresuki lehen epatu egin duzun leloa dela eta ni justo hor bertan dakoa dela herri, ez da pixka begiratea zer mugitzen ari den. Ostras, badirudi leroa, ez da, horrelatxorak egin modun hartu egin dugula batzuk, baina, ostras, netan hor barneratu egin diren diskurtso maila oso ultra eskuindarra izan dela, eta lehen geuden hitz egiten normalizazioari buruz, da normalizazio puntu horretan, ez da? Eta nik adibidez nire ez inguru giroan, zen eta nik bertan bizitzen naizelako, baina bai ez da, igual lagunekin edo bertako lagunekin hitz egiten dodanean, ostras, diskurtso nabaritzen da, ez da? Eta horrelako azkenean badirudi, ez da, tantak direla, baina tanta horiek, pizkanaka, dela como eurita malko oso handia, eta azkenean hori, bai edo bai, ez da, modu batean sartzen zaigu, eta sarketa horretan oso garrantzitsuak gero nola bilakatu egiten dugu eta nola elatatu egiten dugu horrelako diskurtsoak. Eta bai begirata justo konkretuki gai horretara, ezinbestekoa da bestera estrategiak eramatea. Leloz apartu eta gero gai guztietan bezala eta ikusi egin dugu, ultra eskuindarra berdin da zeri buruz hitz egingo dugun, haiek hartuko dutela, gero demagogia egiteko, bestelako diskurtsoak emoteko, baina gai hartuta ezinbestekoa da benetan zerotasuna sartzea, horri buruz hitz egitea eta bestelako estrategiak eramatea. Eta haunek batez ere ekologistek eta animalistek orain dela urteak eta urteak, baina urteak daramate, errebindikatzen eta ez diegu inoiz ahotsa emon, eta ezinbestekoa da hor maila gainean ipintza eta ahotsa emotea. Bai, zuzen. Hemen utziko dugu baita ere gai hau, eta azkenik beste gai bati helduko diogu hori, da indarkeria matxista, izan ere 2022 urte honetan dagoeneko Euskal Herrian lehen emakumea erail du gizonezko batek, eta bestelako indarkeria matxista zalaketak ere izan dira, jaso dira azken asteotan, beraz, beltz hasten da ere urtea, eta indarkeria matxistak etenik ez duela ere izan daiteke. Bai, ez da, pentsatzu tuteran gertatutakoari buruz hariko zarela, eta okerrezpa naiz asteburu honetan ezpada izan, aurrekoan izan da, Barakaldon manifestazioa egin dela, asteburu honetan izan da. Erasoak izan direlakoz. Bai, berriz ere normalizazioarena, berriz ere diskurso ultra eskuindarrak, ultra matxistak, ultra... Nik ez dakit egia esan da hori, guztion ardura da, pentsatzen dut elkartu behar dugula kalera atera eta orain arte lortutakoa defendatu, argi eta garbi ikusten da lanarekin gertatzen den moduan, honekin ere oso gutxi lortua genuela eta lortutako hori berehalaxe eskapatzen alzaigula eskutatik. Nik ez dakit oso ongi zergatik dagoen halako
karga bortitza nik ikusten dut kalean, auzoan gehien bat mutil nerabeen artean nola aritzen diren bata bestearekin, zenolako irainak esaten dizkioten elkarri, irain sexualak elkarri, mutilen artean, denbora esan nahi dut. Eta uste dut hor badagoela lan egiteko ikaragarrizko lana. Hartu nerabetxo hauek gozotasunez eta maitasunez eta hortik aurrera tiratu. Ze bestela handitzen zaizkigunean horri izanen ditugun manadak aski bildurgarriak iruditzen zaizkit. Bai, bueno, guk nik naiz bat hori nerabeekin lan egiten duen eta sentsibilizazio eta jarrak ematen dutenak eta bueno, denantarik gauz, ez da hori alde batetik, ez da bai gazteen eta nerabeen artean, egia da nik aldaketa izugarriak ikusi egin dituzen eta hitz egin aldezakezu 1000 gauzei buruz eta horrekin konparata, ez da urteei begira asko aldatu egin dire gauza. Baina bai horrelako ez da hilketak daude zenean, ez da hilketa matxista daude zenean, ezinbestekoa da alde batetik identifikatzea, izena motea eta bere izena emotea, zen eta horrekin egiten duena da ikuste eta normalizazio puntu hori apurteraztea, ez da. Baita ere, eta niri pertsonalki, ez da, eta urteak pasa eta begiratzen ari nagoena, ez da, bakarrik hilketak jadanik salaktzen ditugu kalean, baizik eta bestelako erasoak, ez da. Lehen ateratzen ginen, ez da, igual hilketa baten aurrean, baina orain erasoen aurrean baita ere, ez da, eta niko goratzen dut, orain dela, ez da, jaiak genituenean, ez da, horrelako eraso sexistak edo sexualak pairatzen genituenean, baita ere, ez da, adibidez, ez dakit, konpartzak gelditzen ziren, bestelako, ez da, borrokak sortzen ziren kalean, eta hortatik, uste dut, poliki joaten gara aldatzen, baina ezinbestekoa da, ez da, hor dago, eta politikan gintzan, eta bestelako estrategiak eramatea, eta jarraitzea. Eta are gehiago eta orain jadanik lehen aipatu egin ditugu legeak eta zein eta Taniak aipatzen zuen moduan zein garrantzitsua den, ez da, araldaketak egitea politikagintzan eta lege mailan ezinbestekoa da, ez da, genero indarkeriaren legea berriztaratzea, berriro begiratzea, bestelako errekurtsoak bideratzea, zeina ez da lege bidezkoa, ez da, adibidez, sexu erasoak pairatu egin badituzu ez daukagu zerbitzu konkreturik. Pertsona transexualez daukate zerbitzu konkreturik eta horrela, eta ez da jarraitzen baldin badugu ezinbestekoa da berriztaraztea horrelako legeak. Baina ikusteratzen da, ez da, nola eskumuturreko alderdiek hor oztopoak epintzen ari dire. Eta oso zaila izaten ari da bestelako eraldaketak egitea. Mezu horiekin geldituko gara, Estilo Inares eta Tania Arriaga, eskerrik asko beste behin gurean izatagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik. Ondo izan. Yeah!